Gaur, sorgin bat pregoilari. Bazan gara ja, sorginen hauza bentzuten azteko. Zenbat urte, zapalduta, eskutata, gaizkia garelakoan, horretan izin da bentjarrak gubaino gorauku hauak. Hitz bakoitzen esan nahi ja, zer dan erabakitzen da bena. Baitza gualduizmeik berak ber. Ikusi besterik ez dago gure umientzako sorginak zer dizen. Erratzen ganian doia zen, gaizkileak. Danori astu jakoa saltzia, gure emakume jakindunak zirila sorginak. Eta eskobak ezagutzen ebezela bai, baina ausartak eta jakitunak isetiarren, eurakin zepoitzu ebezelako. Holan ba, gaur ez dugu ospatzen Halloween. Gaur katu baltzeguna ospatzen dugu. Solstizizuen aldaketia. Eta zelan esan izango, horren protagonista nagusi, sorgin bat. Eurak isilian entzako lanen ondori jobe pagarelako gu. Eta sorginen moduan, olantxerik, isili-isilik entzabe, 11 urtetan lan, katu baltzeko antolatzaileak be. Helburu bakarragaz. Kultur talde desberdinen elkarrana partekatuz, danok ondo pasateko jai bat etxia. Gaur pregoia, abaroa parkera ekarri dugu. Hemen aurrian daukaten eraikina, lehenengo jantzua beraz batena izan zen. Eta gero, elixiena. Baina atzanean, aiaga da biardan lekura. Herrien eskutara. Zer hainbirda ba honeaz, dinoe asko. Ba herrian nahi da bena, besteri parit. Erabaki honek, ez da ukibihar buruzagi ideologikori. Esadin, eskultura, eskolore, eskutsu politikori. Hau danona da, eta danon artian pentsabir dugu, beren erabileria eta etorkizuna. Alan ba, ondala pare bat hilabetetik, eguenero, zazpiretan, sinian batzen gara. Urbildu nahi da ben, herritxar danon iritzia partekatuta, bagoiaz formia emoten abaroari. Honen adierazgarri txikitsu bada, gaurko jai hau. Gero isatia nahi dugunen, eredu txiki bat. Nazkatuta gauzelako, alde bateko, da besteko, irulau ideologon kriteriak izaten. Dano daukagu iritzia. Da danon artian, danontzako endakua, danon esango da. Bak izue, idearen bat paukazue, datorren eguenin zazpiretan, sinian. Ondo pasa, da izan sorgin.